Eguerdion Euskal Herria eta ongi etorri txorienera. Hemen gaude, Biteli eta Iturrieta, eta... Abixenak, danenak eno esaten. Ez, lantalde guztia. Ez dakizkizulako. Musika, Bilbao, Azkorreta, denak izan kontrolatzen jo, honek aspaldiko laguna, Bueno, hori esan da, gaur, nire gaurko errezeta kanpo aldera joango gara. Atzoko mango krema pixka bat ekarri dut hemen. Vale. Ez. Trampa da, ez. Oio agia ingo dugu. Berez, oioarekin iten dala, oio paparra erabili behar da. Nik oio paparrek ez du lortu, baina, aukera berdina dago, oiaskoarekin. Eta errezeta honek Perura emango gaitu. Errezeta tipikoa da, oio agia, eta ni, gaur zueri ikartzen dizuet. Eta Bitelik atzauratu zizuen, nire seme txikiaren gustoko saltze garriko digu, moldatua pixka bat. Apurtxo bat desberdina, osasuntxu aldera, merke aldera, eta sasoitik kanpo aldera. Ze albaka, udan bai, ontxe otxaian, badau, baina supermerkatu askotan igual lortzeko saia, baina ziazerbak lekudanetan. Beraz joango da, pesto saltza bat, desberdina. Oso ondo. Hauek aurreratuta, az gaitezen lanean, eta lehen errezeta horrela joango da. Oilasko paparra, kipula bat, apioa, senarioa eta ereinotz ostoa lapiko batean jarri, urez estali eta egosi. Iragazi, oilasko paparra gorde, eta iragazitako salda pixka batekin ogia beratzen jarri. Bestearekin arroz txuri bat ingo du. Kipula bat eta bi baratxuri atal txikitu, erregosten jarri, eta gero intxaurrak birrindu ingo ditugu, eta ben kipula erregozita dagoenean, ogia beratuta horra botako dugu, intxaurrak birrinduta, oilasko paparra mamurtuta ere horra botako dugu, gero aji hori kremarekin ondo nahasi dena, eta esne lurrundua gainetik botako dugu. Aji egiten utziko du, eta arroza eta einda dagoenean, plater baten oinarrean patata gozia jarriko dugu, horren gainean aji horia, gero arroza aldemanean, arrautze gozia, oliba batzuk, eta gazta pixkatekin zerbitzatu. Orduan, gaur bereziak dauzkagun gauzak bi, esne lurrundua, erabili izan dugu txorienen inoiz, eta gero, hau da, aji hori pasta. Hau da, aji horia, pipermin bat hangoa, eta hortik ataratzen dute, pasta bat saltzen dute pure inda, bestela izango zen, guk hemen beratzen jarri, gero esne lurrunduarekin batera hor kozinatu pixat, birrindu, eta aukera berdina. Gure piperminekin, pipermine honek ibarrakoak horritzen direnean, eta horre lehortzen direnekin, horrekin ere, errezeta hoikia badaukagu, Orduan, oioa ajiarekin ero izan beharrean izango zen, oioa piperminekin. Hau da, pikante behar du. Bai, ajia berez han, piperra. Eta orduan aji edo piper pila bat dituzte. Dauki horia, pikante pila bat, eta piper saliak badie, euren gastronomian bertan Perun. Eta holaxe, igual, holan errezetia holan ikusitxa, pentsabeike Coronation Chicken hau gukin gauen, joan zen urtean edo, indala 2 urte edo, gauen oiasko horren errezeta, oiasko horren errezetan sandwicha egin gauen, eta bada oiaskoa, holan espezie batzuk, piparrak, esnekia da holan tartian, baina hau guztiz desberdina da. Ez daukaz ez, gaina... Aurkezpenan Patrik, gehiago, parkatu, daukablan, plater kombinatu itxura, zan ikusten duzu, ni argazki pilo bat eta ikusten egon naiz, eta hori, eta danetan, patata egozia, gaina gaur patata egozia lehengunean, patata beltza zegoen ginen hitz egiten. Patata beltza, zenbatek galdetu zen, eta patata beltza zer da hori? Gaur, egozit ekarri zuet, hau da, izango zen beltza. Beltza edo morea. Bai, beltza ditze zeo, kolorea gehiago doa, beltza aldera, morea aldera. Eta hauek egozit dauzkat, eta hemen bi arrautza egozit dauzkat. Orduan, da pixkat hori, arroz aldamenean, oiasko, ingo dugu krematxu bat hemen bestaldetik, patata kaspian, oliba batzuk, arrautza egozia, eta holan plater bakar moduana. Patata egozixana eta arroz egozixana ondo etorriko dala, batez be pikante puntu hori lehuntzeko. Eta esne lurrundua nahi eta nahi. Nik uste dut hau zuhiltzaile bat etorri zalatzetik, eta honi zerbait jarri behar dio pixkat lehuntzeko, eta hor sartzen da esne lurrundua, ero
esnea erdia eta beste esnea erdia esne gainakin, etxean baldin daukazu esne gainat esnea izate arrexagoa da, ero esneakin bakarrik errezeta bina batuzu, Badau, errezeta bat deitzen dela manjar blanco del Peru. Manjar blanco. Hau da, Peruko gutizi txuria. Bai. Eta esaten da, hortik datorrela, hori postre bada, eta itxen da, oiuakin eta almendraken. Baina hori, Perukoa, ero katalanak manjar blanc ez dago Katalunian? Ba, igual desberdin izango da, zenik Sevillan bebai holan tapa bat ezagutzotena, bebai holan manjar blanco ditzakake, baina... Baina, oi askoak, oza, txerrixak inda holan biribiliki baten, nik uste hemen txorien bai ekarri nagoela. Beste batzuk, esaten daue, da nik hori ez dut ikusten oso ondo, holan nun dauen erlazioa, baina beste batzuk esaten daue, ba hor, espainola joan zinean konkistan eta, bertan, eraman zabela, migas del pastor, hartzaien ogi mamiak, eta hortik datorrela platera hau. Eta ogia eta botatzean hori... Claro, nik ez dut ikusten inungo erla, senyorik. Bueno, ogia botako diogu. Eta ogia beratua dara hor, ez dakit, ez jakinitasunetik, Patri. Ez dakit. Nik honek mamiak, ogi mamiak, matzakin, txoixuakin... Kontua da, zegatik gauza bat... Oza, errezetak zenbat errezeta ipatu ditugu hemen, Patri, zuketanik. Eta dena daukate, teoria bat baino gehiago. Zegatik, ez daukate bakarra, esan, hau horrela da. Hori, berrixetan bai, goxua, nundi dator? Betxu, sukaldari honek asmatu zauen, arabakua zan, tal. Baina, horan pixat urte batzu dauzkatenak? Claro, urte batzu daukienak, nori galdetu. Hor ja, baina idatzita ez alda baino nortik. Bai, tatin aizten hori, tatin tarta, eurak asmatu zailea, bai, oin. Zera izan zan, akats bat izan zan, nahitan izan zan hori ja, bakoitzan mitoen arabera. Berez, errezeta hau da oioa ajierara, baina enleike edozeinekin, enleike edozein aragikin, egalaburrakin, bai, arrainakin eta itxendi errezetak, otarrenxekin, oiaskuakin, gauringo dugun bezala. Berez, aukerak mila, ia zelan txoreneko aukera hau. Egia da, bakizu, Patri, ni papar zaldea naizela. Ni paparra, iruditzen zait gauzat, eta esplantxan ez ni beti iztarra eskatzen dut, eta iztarra hartzen duan xerratan nahi badut, etxean nik entzen diote zurrak, eta xerratan jaten dugu, arrozakin ere oiasko iztarra ibiltzen dut, baina errezeta guztietan, ajearen ibili nazizen guztietan, aurreneko aldia egiten duan, danetan aurkitu dut paparrakin. Ditu, eta ez, paparra, tal bat lehorra dana, eta ez. Ondoko sinatzen bozu ez? Baina, hemen egozita doa, Patri. Ja. Hemen hasi zaigu irakiten, eta nik egia esan errezeta hau esan, moldatu ingo dut, eta ez dut egoziko. Ez da, hemen erregoziko dut, eta beste xamurtasun bat izango. Baina, karo, errezeta honen zati bada, hau, salda bat egitea potentea, arroza gero egiteko, eta gero beratzen jartzeko ogi hori. Horti, bezin dut aldatu errezeta. Orduan, ingo izuet, bera den moduan, Bestela, hemen noizbait erabili izan dugu hau temperatura baxuan kosinatzeko gailua, eta horrekin, testura ezain lehorra lortuko gauen. Paparra beti lehorra. Paparra lehorra. Kalamidadia. Hemen beti izaten dugu, Euskal Herrian plater pila bat ditugula, tradizionalak, Frantzian bai pila dauzela, Italian eskualdie bakoitza baukala plater tradizional pila bat, baina erabaki daue Peru dala munduko herrialde guztietatik plater tipiko gehien ditxunak. Bai? Bai, 481. Ofizialki. 481, ez? Bai, 481 ofizialki eurenak, liburu baten jasota dau, baina gero, teoriak lehen zagun bezala da, badauz, gehiago dauzela. Batek adibidez esaten dau, berak Peruko kostatik egin zauela olako bidai bat, eta 2500 sopa desberdin probatu zuzula, danek izate dut. Igual tipikoak etziela, baina, errezetetan eta... Izan aldala, baina, igual bertakoak ez, baina, 2500 badira urte batzuk sopa ezberdinak jaten egunero, Badie. Beraz, egisa da, errezeta pila bat dauzela, azkenean geografikoki gune desberdinak. Patata mota pila bat, influentziak, pila izan dituzte. Espainolena, gero, immigrazio modernoa etorri zanean, japoniarrak, txinatarrak,
pila bat. Bai. Orduan, egia da hor sortu dala olako sukadaritza fusio interesgarria, eta plater tradizionalen barruan, nik uste txorienen kosinago ditugula pare bat. Ontxone, izenak esatera. Han bertan, 3 eskualde dauz, holan gastronomikoki bereizten dienak, bata kostaldea, bestea oiana, eta bestea izango zen mendilerroa, o mendia. Sierra, handa itzatzen. Orduan, errezta bakoitza da dantokikoa. Lelera, bai ala bai indogula, jan indogula, da zuek, igual, ezagutze duzuen olan tipikoetakoa da, cevichea. Cevichea, bai, egin ditu batzuk xorien. Arrain gordina, normalian, gero tipula aukitzen dau, hartoa aukitzen dau, limoizukoa bai pila bat. Ero lima, asko normal lima izata. Han, gaina esaten da, cevichea garai batetik hor, izan zen lehen aipatu duzu immigrazioa, eta japoniarrak, japoniarre juntzinetik ceviche asko betu zala. Zelen cevichea, beraiek egun batetik bestera, lima zukutan ero uste zutela, beratzen, horre, ontzen, eta geratzen zala, kortxua moduan, oso azido egia eta kosinatu egia. Eta hor, japoniarrak etorri zenean, izan ziena, cevichea, ia momentuan bertan ontzen jartzen dute, gaina tigresnea deitzen den naske eta hori, non agertzen den zitrikoen sukua, gero arraia bebai ere betzen da, arrai salda ere bai, eta hor berai japoniarrak izan zinak, eman ziotena beraien ekutua, eta gaur egun cevicheak gehiago jaten dira gordina aldera, oso kosinatu baino. Kipula, erregosten baratxuriarekin, hemen, bor, gure salda egosten, eta bien bitartean, intxaurra horrek, berez pekan intxaurrarekin egiten den errezeta bada, baina gure, beti esate duela, gure etxean daukagunean moldatzen gara, intxaurrakin, hemengo intxaurrakin, birrindengo ditut ondo, eta hauek gero jongo dira, hemen, oiasko paparrarekin, esnel urrunduarekin, aji horiarekin, ogiarekin, gaztarekin. Ondo aprobetxaila orduan. Ondo. Gero nik guztu txorienen ez dugulain, lomo saltado, deitzen dan, errezta bat, itzen dala txerrixakin, txerri xolomuakin, eta holan kamoteakin, dala bertan daukin kalabaza batekin, salteatuta holan saltza batekin, oso goxua, noski ajia dauka, piperra, txorienen egin jogu, papak huankaina erara, patatak, hola da, entzada antzeko bat, patatea, nahazten di patata egosixak, aji hori kremarekin, itzen daulako pasta bat, eta bitartean aukitzen dago beste geruza bat, oiasko holan erreana, edo oiasko egosixana holan desegina, aguakatea. Hori du? Nik uste baietz, nik inauen. Bai? Nik uste baietz. Takite, Behiratuko gure hemerotekan. Hori da, edo EITB nahieran, edo bestela ekarriko, nik uste tindotela, nik uste baietz, baina bueno. Gero rokotoa, da bertan daukien beste piper bat, gehiago, gorri eta oso pikante aldera. Eta hori itzen dago, bete, zabaldu, bete arrozakin, aragixakin, espezia ezberdinekin, eta hori kosinatu. Maz pasako bai sartza itxuste bertan. Hori ez gen niko. Patrik ez zuen niko, moldatuko zuen, agian, maz pasagabe, sartu beste zerbait. Horrek diguztau diela, holan, tipikuenak, gero antikutxok, diela bertako broxetak, bertan itzen dago bihotzakin, eta limako, zela izaten da, postre bazukin zinen. Asperena, asperena, esango zan. Suspiro. Asperena, ero, bali dugu, limako asperenak. Zelako posto. Ez eguten, aurten gripea daukat, hemen sartun da, eta dagoena dauk. Umia gauki? Umiako osasuntxuen hori daude. Nelagun batak ez da duzta, ni enintzen inoiz gaixorik jartzen, baina ontsa umia daukotela, beti gaixorik. Beti umiak beti katza da zehorza. Hore, ikastolatik. Eskolan azkenian, dauena, dau. Eta gero, horrek nik esatzuten adie, plater nagusixenak edo ezagunenak, baina baduz beste batzuk, apunte ditxudanak, bat, karapulkro, horrek itxo ez da, nire karapulpo? Karapulkro, hau da. Garbi holan pulkroa zela, hori da. Garbi aurpegia. Eta hori da patatakin, piperrakin eta kakauetekin iten da nolan later bat. Geroan oso tipiko izaten da kuia jatea, hau da, kuida bertan daukien horrek untxitxo txikia hamsterrak.
Bai. Horreko sinatzea dituzte bai bertan. Eta edateko piskoa da tipikoa, pisko sour. Eta bertako da, olako ardotik, mahatzetik, datorren destilatu bat. Eta bertako dituzte, hori holan edan, eta koktel desberdinak, eta dituzte bai. Horrekin bez, gastronomia aberatsa. Munduko gastronomia onenetakoa da, Peru. Bai. Hitz egiten dugu, gemena asko eta aipatzen dugu, frantzesa, italiarra, greziarra, nola ez, gure euskalduna, baina peruarra, hor dago, mundu mailan, ez du dizut esango top 5 edo top 10ean ziur baietz, eta nik da, bidai bat hor daukadana markatuta, joatean nahi dudana, eta tartean, errezeta hau probatzea izango da, aurrenak aur probatuko dugu, baina horretarako, hau, gure salda, beste 5-10 minutu utziko diot, oiezko paparra inda dagoenean, eta joango gara saldarekin, horko saldarekin. Arroz bat egiten, luzea ekarri doala bengoan, garnizio moduan luzea ondo da, eta bestearekin ogia bustiko du, eta gero, joango da pixkanaka, itxura maten ze, oiazkoa ona joango da, ogia ona joango da, ahi, engainatu alese izan dugu, nahi alduzu atzoko mango krema pixka bat, eta bai, sartu dira zamarra. Sartu dutza? Baina, maitxen hau, Zalako sirikapegia. Gure paparra egosita, ja, listo daukagu, eta hemen, lortutako salda, iragazita daukaguna. Zandako, lehenengo ingo duena da, hemen arroz txuri bat, normala, gure txian iken da moduan, bara txuri pixkatekin, olio txorrota bat, horrek horrituko du, eta saldarekin busti, eta jongo gara, hemen gainerako osagaiak botatzen. Hau da, eta bustin bar dut hau salda. Ogia, xerriko ogia, hau, ondo bustita joango da, hor utziko dut zurgatzen, eta gero, intxaurrekin, ajiarekin eta dana, ona, oiaskoa bebai, ona, esnel urrundua dana. Izango dalako, zerbait lodia, asmoa daulan txuria geratzea, eta... Horiskoa geratuko da baina. Ez dakit zeinek irabaziko duen, Zuk uste duzu honek... A ber, potentzia badauka. Horratik. Baina hemen... Nik platerak ikusitxu danean izaten dira horiska laraina kolorekoa. Ikusiko du. Zuek segi gurekin eta ikusiko duzu. Hori zelan geratzen da, baina lehen arrazoi esakotzen da mundu mailan oso apreziatua dan gastronomia bat da, ez Perukua, aurrekoan La Central Limako jatetxia izan zen aukeratua, hor bakitzu zerrenda bat dagoela. Hainbat urtetan izan da, lehen postuan egon da, Central jatetxia. Hori da, munduko 50 jatetxerik oberenak. Baina lehengoa bakizu ondela Central. Bai, horregatik, hori nabazten. Lehen postua hartu dagoela La Centralek. Eta bertan, izen pia bat etoten jako burura, Gaston Acurio, Virgilio Martínez, eta bertan badauz oso sukaldari famatuak, bertako gastronomia, mundu maira zabatu da bienak, ez? Eta gainera, azkenengo badu beste notizi bat, nun nazio batuek, UNESCO holan ondare inmaterial kultural bezala, sartu dauen cevichea. Frantzian inzabien, bagetakin, Napolesen pizzakin, Korean kimchiarekin, zerrenda horren barruan, gastronomikoki cevichea. Sartu dute, Eta marmitakoa noiz sartuko dute. A ber, marmitakoa. Ero, ez daki, makaiagoa bere noizain aldaeratan. Guriño pilak. Zein izango zein lan, Euskal Herrixan bat sartu bihar bada? Euskal errezeta bat? Bai, karo, hemen herrialde bakoitza badauka. Pizza Napolesen, gaina ez Italian, Napolesen. Korrara kimchia. Frantzak bageta dauki, Bai, baina berezi moduan, inon ez tala iken antzekoa, pilpila. Olako saltzarik, ez daukuzu inon ola munduan zerbait horrelakoa, zerbait berezi aldera, pilpila bezalakorik, ez dago beste inon, badaude, txipiroi saltza, beltza, munduan ite dituzte beste gauzatzu beltzak baita ere, eta, baina pilpila egia da, zen marmitakoa, eltsekario bada, baina, Katalin aldean badauzkat eltsekario patatarekin eta arrainekin ere, baina nik pilpila, ez dakit,
gure liburu, errezeta liburuetan hainbatetan behar gazkia bada pil bat, han bere baratxuri xerrakin eta pipermina gainean daukala, ez? Egixa da, politxa dela eta bai, identifikatzen dauzkuna. Bai, ni gustu baiz. Vale, venga, ba, pilpila. Venga, aukeratuta. Etortzen medida Nazio Batuak UNESCOko lan sari bat emon nahian. Ja, auketu zein. Ja, bai, lasai, aukeratu dugu ja. Ero, gure ikusentzuleak mesedez, eskatuko digu, zein da zuentzako Euskal Herriko errezeta esanguratsuena. Dena balio du. Patxin eta marmitako euskal pastela bizkaitar saltzan... Karolina oso politxa da. Bai, badaukabe historia. Baina, postreak egia esan, baldago postrerik gola munda maiako zerrendategi hortan. Ez dakit nik? Egongo da igual. Ez dakit. Bate daki. Ikertuko dugu. Bueno, a ver, sudur zuloa prest, Ze, gora etortzen da? Ez dakit. Ni guztu baitz. Hemen doa gure aji hori saltza. Gero, hemen, intxaurrak irrinduta. Vale. Hau, atzera. Honi, 3 vuelta eta gero, ogia ondo beratuta barrura ere. Oiaskoa ere horra jungo da. Eta, gero, esne lurrunduarekin dana estaliko dugu. Eta, bueno, utziko hemen plo-plo, goxo-goxo egiten. Oso ondo. Itxura goxua. Gainera, Perun lehen ezadotzu dena, ez? Auki holan sukaldaritza fusioak eta immigratzaile berriekin, adiz, japoniarre sukaldaritza eta Peruko sukaldaritza holan elkartzen denean, Nikkei sukaldaritza deitzen dako, eta Perukoa eta Txinakoa Txifa sukaldaritza. Txifa? Txifa sukaldaritza, eta bertan badauz, arroz mota pila bat, eta egisa da, aberatza dela, eta bestalde, badagoelan, ironikoa dan gauza bat, ze aurten izan da, aurten, 2008an, izan zen, goze geixen, paso zabien, herrialdiak, urtia. Bai, Ze esaten zen, biztanlerixan erena, hau da, 3 peruarretik batek, gozia pasatzen zauela, euren diruzarrerak eta oso urrixak ziela, zauen, xirotasun arazo bat, eta ez daukiela elikagaiak, garraioak, etxe bizitza erosteko diru. Irutik bat pasada bada. Bai, pasada bada. Eta gainera beste bi erenak ezpentzaude oso ondo da bizen, eta horregatzi da herrialde bat ultraprozesatu asko kontsumitzen diela, ze azkenean merkaldera joeten die. Beraz, paradoxikoa da, alde batetik izatea munduko gastronomia aberatxena, oso ona, Michelin izarrak, nazioartean oso ezaguna, eta bestetik, jendian egoeria. Bai, tristia, oso eta malgarria. Bai, azkenean barne produktu gordina eguneko 150 igo da azkenengo 20 urtetan, baina hori etxietan eta ez da ikusten. Ez dutela nabaritzen, bai. Ez, berez, pena, baina hori da, zuk esan lehen, errezeta pila bat tipikoa bertakoak ez da izan, eta jentiak, zautu ingo ditu nola jenda, baina diruik ez, errezeta horiek prestatzeko espadaukazu, balperrik abeltza. Hori, pasau zan, kinoa modan jarri zanean, kinoa da, Peruko zereal bat, sasi zereal bat, oso modan jarri zala oindala, ez dakit. 10 urte edo? Bai, 10 bat izango di, bai. Eta ontxe, belardendetan eskuragarri gaula supermerkatuta, baina hain modan jarri zan, bertan pila bat azizala presizua, eta bertan eurentzako zan, oinarrixa, Asian arroza jaten dan bezala, eta hemen ogisa. Eta batian esan zabien, ezin da gure oinarrizko janarixa izan, ze pila bat igo da. Berez... En fin. Horrelako egite ditu, jartzen da zerbait modan, hori, influenzerren kulpa, dana hau da, ona da. Edo telebistan kulpa, Bai, eta hainbetena, azkenean zenbat gauza dolan eta politikarien, super elikagaiak eta hau aurkitu dute, eta ematen du horrek gainera hori janda, lirain gatuko gala, osasuntxu, eta ez? Badakigu, hainbat eta hainbat faktore daude, tartean ondo jatea, eta hor kinoa sartzen da. Baina horrek ez du esan nahi, hori janda, gero dena sendatuko zaigula eta oso ondo gehatuko gana. Ez da gutxi bere. Berriro ere, Biteli Andereñoari arrazoi eman behar digu. Horiskaldera bota digu gure aji
honek, eta hemen daukau, hau izango zen, bueno, oinarria, hau utzi behar dugu, bost 10 minutu hemen egiten ploplo, dana zapore guztiak ustartzen, gero gazta, parmako gazta bertara botako du, horrek gorputza emango dio, eta ordurako arroza egosita izango du, gure patatak eta arrautzak zuritu ingo ditut, eta bueno, izango da hori izan dagoa, 5 minutu barru, etorriko naiz gazta botako diogu, eta plateratze besterik ez zaigu falta. Orduan, zuek zaitezte urruti joan, zezuentzako segundu bat besterik ez da. Bueno, esne lurrunduak pixka bat lehuntzea lortu du. Gaztak espero dugu beste pixka bat lehuntzea lortzea, baina bai, pikatzen du pixka. Eta pikatu inbar du. Errezetan honen zentzua hori da, pikatu inbar duela. Oso goxua, nik probatu da purtxo bat, gaztakin ez, baina holan lehen dauta. Bai, bueno, orain, plater bat atatzen baina zu, Patri? Zapala? Bai, benzez. Listo. Hemen, patata, bera ze kolore daukan, Ja. Morea, bitu, ingo izkiuna da. Zer izagati ditutzen patata beltza? Kanpotik beltza bai, baina? Kanpotik beltza bai, baina gero, eta beste dana, zaporean da gure, hemengo patata bezalako da. Tauka, bueno, holan, oinarrean jarriko izkio patata xerra batzuk. Bai? Gero, ajia gainean. Ez dutzu kontau... Zer? Txiste zoragarria hasieran jarri oskuena. Bota, venga. Eserin barnaz, erosutik naiz eroriko, ez? Ez. Zergati dago oio ajia hain gustora, bere saltxan dagoelako. Kar. Eta alezek esaten moduan, eta bere butoak gurea beste balio du. Bai. Humorea, ez daukazu berdina, eta... Bueno, orain hemen aldamenean... Txarra. Txo goxua. Ja, baina txiste oso txarra. Hau ez dakit nola, baina txiste oso txarra, Biteli, bai, sentitzen du. Ez da nerea, Ja, ez zen zurea. Bueno, oliba beltz batzuk, hemen, eta bukatzeko arrautza egosia. Nik ez dakit hemen arrautza egosiak. Bueno, zehosagati izango da. Bai, bueno, tripa betetzeko. Nik arrozaiko zeotenien arrautza hemen gainen jartzen da. Bai, danean jarriko zenik. Hala ba. Eta hau, hemen, eta hemen, eta hola. Eta noski. Hau ez da minimalista. Ez. Hau esan dizut, hau da, placer kombinatu bat, potentea, martorria xeatuta gainetik, martorria, ez dakizun entzako zein dan, cilantro, eta hemen daukazue gure oio ajia. Oio bixamona. Bai! Hori bai izan nire txistea. Dana kontagiatzen da bizitza ondan. Bai, ez da. Nik? Ja, nik oi eskuak arreparatzen doia. Nik probatu duren. Oso goxua, Bai. Oso jat, ia patata putxu batekin olen. Oso na. Bai, nire patata zan hori? Barkatu. Euska? Bai. Pikatzen du, platerka da oso bajateko, berotu ingo luke honek. Bai. Baina patatakin eta lagundu iten dut, arrozakin lehundu iten da. Hori esan da. Hemendik, bueno, Peruko errezeta tipiko batetik, Italiako beste batera, baina moldatuta. Moldatuta, hori da. Pasta, bestu erala. Hau, errezetia ez dakit kontxiratu aldan. Oza, hain erresa. Bai? Oso, holaxe doia. Alde batetik pasta egosi eingo, eta bestalde irabiatuko ditugu ziazerbak, intxaurrak, berakatza eta parmako gazta olixuakin. Gatza eta saltza listo. Gero izango da, pasta eta saltza holan batera zerbitzatzea. Eta holaxe egongo da orduan, hori, albaka igual espadozu aurkitzen edo, alternatiba ona da, zaporia egisa berakatzak emate dutzala, gaztak potentia da, beraz, az gaitxesenik, pasta integrala aukeratu dut kasu honetan. Bale. Eta
Holaxe. Vale, hor ura eta gatza, ez? Daukazu? Ura eta gatza bai, gatza ez... Oso ondo? Bai. Hau, ura itxak erakustizun, bitu, pasta osori sartzeko inbarda sartu punta, eta ero, bultza egiten zoazte, eta biguntzen juten da neinean, ez da egiten, jo, hala, bai, aita, bai, ikusten duzu esan, bigutzen da malgutzen da, dalu. Vale. Joiaren igual erraxau. Bai, bueno, baina erraiten zan, kontu zibilaza. Bueno, pesto ezberdinak izan ditugu txorienen, pesto tradizionala, bakarri badakizu izango zala parmako gazta, pinaziak, albaka ostoak, oliba olioa eta baratxuria. Hori dana birrinduta, gaina bertakoak esaten dute aldala, irabia gaiuarekin ez birrintzeko, motraioak egin bida beti. Motraioak egin bardala, irabia gaiua beroa ematen du azkenean, eta albakari kalte egiten dio, ilundu egiten da, eta zaporia galtzen du, ez? Baina bai inditu baita, gero pesto berdina albakarekin da, eta pinaziak oso garezte denez, baina aldituzue urrekin, intxaurrekin, anakardoekin, fruitu lehor bat behar dugu, gehien bat horrazkenean, eta gero albakakin beharrean beste bat ingen duen pesto gozo bat. Postre batean, da horrela bilen duen, menda, baratxuri puntatxoa bota genion kasu hortan, eta gero mendarekin egin genuen, da horre egin duen nolako pesto gozo bat, dultzea. Orduan, bueno, ikusten duzuen moduen, pestoen mundua oso zabala da, baina bada azkenean oso saltza bereizgarria eta Italian tipikoa dena. Hortarako oliba olioa. Eta oin, bueno, oliba olio berri bat daukagu, adierazpen geografiko babestu eman diote Menorkako oliba olioari. Eta ni behitu egia esan, Menorkan 3 aldiz egon da, ja 2 aldiz. Eta oliba ondoak, bai, batean bat ikusi nuen, baina ez dakit, nuen olako ustiapena undiri gero ikusi, ero ez dakit. Txikixaba egongo da, edo egongo di uarteko lanzona konkretun baten, edo? Ba, ez dakit, egia esan ez dakit. Hango, bueno, klima eta hangoak ona dira. Bueno, ostra, inguru hori aipatuta, bakizu esan dutela, oin irakurri dut, honen jarraitzen badu, munduaren beroketak jarraitzen duen maila hontan. Formentera galduko dala. Ez, hemendik mende bukaeraraino, mende bukaerara, igoko da 150 beroagatik hiltzen den jendea. Ze urtera badakizu, ez, temperatura, bero golpea jota, ero hotzagatik ere, baina lehen gehiago duela urte batzuk hotzagatik izan, jende pila bat hiltzen zela, bueno, beroan gora antzardoa, eta hor, arriskuan nortzu daude, sartu dituzte. Peninsula Iberiarra, hor tartean hiriburuak aipatu dituzte, hiriburuetan izango dalako okerrego, Madrid, Valencia, Barcelona batez ere, Madrid baino gehiago, gero, Frantziako hegoaldea sartu dute baita ere, Italia eta Malta. Espero da, honek horrela jarraitzen badu, hemendik mende bukaeraino 5 gradu igoko da la temperatura. Orduan, liberatuko direna dira, iparraldeko herrialdeak, baina hemen, bero handoien orduan, bueno, horrari dira politika berriak bultzatzen, zuaitz eta landare gehiago eta hirietan da sartzen, eta horren ningunan itzegin nukainatxo horien. Baina, ostra, 150 gehiago ikoko dela, gaina zifra batzu botatzen ditu, astakeri bat, ni numeroak entzun dituen, eta hor da, Radio Euskadin programa bat olan zientziari buruzkoa eta oso interesgarria, eta han bota zituzten. Eta, bueno, mende bukaran naiz egongo nik, ez dut ezagutuko, baina gure seme alabai ze utziko diegun, egia esan... Ez da politxa. Hemen esaten dabe, errefuxiatu klimatikoak deitzen dakela azkenean, euren herrialdetik alde inbidauenak, berei dauenako. Hemen txe, behitxu, gazta holan birrintzeko nagisa sartzen magatzue, satixotan bebai? Bai, irabia gaiu erabiliko dugun ontan. Motraioak eia... Bueno, hori esan da, notizia honakin geratu zaitezte, Oliba olio ona, Menorkan ere, oporretan joaten zena detenean, niko itura daukat, joaten naizen toki guztietan, erosteko oliba olioa, naiz oso zalea, eta esan, etxean dauzkat, poto pilo bat olioanak, toki ezberdinetako. Kolekzioa. Diru bat dao, patri, hor, nire etxea lapurtzen sartzen norbe jungo da bitxiak eta bilatzen. Ez ditu ezerra aurkituko. Jungo da dirua bilatzen, ez du ezerra aurkituko. Hori bade, sukaldean sartzen eta holan pixka sukalde kontuetaz da kontrolatzen badu, labanetan, elikadura, janariak, olioak eta dauzkadenak eta horietan, nire etxean kristo handia egin dezake, Bai, onartzen dut, baietz.
Bueno, txigor, hemen, pastonei, minutu bat edo bi, falta jako zoin. Ondik handa apurtxo bat, aldiente egon biharrean. Bai, cross, pasteak apurtzeko moduan. Bai, beraz, itxegon minutu bat, eta saltza ikusi zuen, berde-berdia, erresa, eta segundutxo baten, einakoa, ontxe, bixak naziko ditugu. Bikain. Ba, bintxe daukau, pasta, eta bakitzu egosketako gura, beti komeni dela apurtxo bat gordetzea. Esaten dabe, saltza hobeto biltzeko. Itxasten laguntzen du. Hor dago, azkenean, horko almidoi guztia pastak botatzen duena. Eta gero, bueno, egia esan, edozein, ostolitzan erakutzi zigutena hori, olioa botatzea eta hori pekatu omen da. Ez zintza, hori sekulezein, Ez hori ez itxasteko da... Guri, gaizki erakutzi ziguten, beti ikasten da. Bueno, edo gauzak aldatzen doia surtietan eta... Hala ere, Patri, nire pestoerako ez da inberdea. Eta bitu lurrei pestoa gustatzen zaiola eta esan zuen. Eta... Ze berdea da hori. Hola. Bitu, errezeta klasikoen artean, datorren astean, aste hondan. Osea, bihar lehatza saltza berrian inbarizu. Truko bat erakutzi didate. Buah, lehatza saltza berrian perfektua egiteko. Bai zaporean, eta bai itxuran. Batez ere, oso honen antzeko eratuko zen. Saltza berde bat, kolorea, ez horren beste. Baina ez ginen urruti biliko, Patri. No sé, ez da gura mango olako... Ez, lehatza saltza berdian eramaten dituen osagaile hoietatik, hoiekin, beraiekin truko tonto bat, etxean egin alduzuena eta errezerraxa. Bitu ba, bueno, kontauko zu, Bai, noski, hemen sekreturik ez dago. Oso ondo, ba, bentxe, gazta apurtxo batekin bukatuko dugu. Eta nola ez, di asko gustatzen jatena, piperrutia. Horixo pikaterik bai? Bitu batek ez eta guzti. Zapaiak, berotu ditu, beroketarik ditu. Ba, bentxe gure pasta integrala, zia zerba pestuarekin. Oso ondo. Vitali, berro esarrotezka. Oso ondo. Pikante bota dizu zen? Ez. Kenen ez. Zuriakin geratu gara ja... Asetuta. Asetuta pikantiakin. Era bat. Ze goxua dan pistoa, Pestua. Bueno, hau. Goxua bitu. Benetan. Krematxua. Intxaurak be, tinazien ordez. Baina oso ona, eta baina... Emoten dau. Hobetu indu, pestua. Bueno, hori ez da hitz. Baina bakitera gauza bada. Giuseppe, hobetu du zuen errezeta. Bixar, asteazkena dala, errezta tradizionalen eguna, eta gu hemen izango gara. Beraz, piztu eta bat, autorri zerien. Ondo izan, biarrarte lagunok.